Uhinak energia espazioan zehar transmititzeko modu bat dira, materiaren garraio netorik gabe. Hauek, dimentsio batean, bitan, zein hirutan hedatu daitezke. Uhinak perturbazioaren norabideren arabera izan daitezke, zeharkakoak, soken kasuan bezala, zein luzetarakoak, adibidez, malgukietan. Uhinak ereduztatzeko, funtzio sinusoidalak erabiltzen ditugu, non balio maksimori amplitude deritzugu. Ondoz-ondoko bi gailurren arteko distantziari uhin luzera deritzugu. Eta puntu batetik denbora unitateko igarotako uhin luzera kopuruari, berriz, maiztasuna deritzugu. Uhin elektromagnetikoak eremu elektriko eta magnetiko oszilakorren kombinazioa dira, norabide batean hedatzen dena. Beti hedatzen dira uhin elektromagnetikoak argiaren abiaduran, zerekin adierazten duguna. Lambda bider F berdin C ekuazioaren bidez, txokolatean esperimentuan egiaztatuko dugu erlazio hau betetzen dela. Lambdak uhinaren uhin luzera adierazten du, Fek frekuentzia, eta Zek argiaren hedapen abiadura. Espektro elektromagnetikoari dagokionez, argi eta garbi ikusi dezakegu energia eta frekuentzia zuzenki proportzionalak direla. E berdin HF ekuazioan. Egingo dugun esperimentua ulertzeko, ezinbestekoa da uhinen gainezarpena ulertzea. Eremu batean, bi uhin edo gehiago batera daudenean, sortzen den uhina aurrekoen batura algebraikoa da. Gainjartzaren ondoren, uhinek beren bideari jarraitzen diote, ezer gertatu ez balitz bezala, irudian agertzen den moduan. Uhin eredu hauei jarraituz, dimentsio bakarreko bi uhinen gainezarpenaren zenbait adibide aztertuko ditugu, GeoGebra simulatzailea erabiliz. Ezaugarri bereko bi uhin gainezartzen baditugu, ikus daiteke sortzen den uhinaren ezaugarriak aurrekoen berdinak izango direla, amplitudea handituz. Bien arteko fasea aldatzen badugu, emaitzaren amplitudea txikiagotzen da, eta kontrafasean igitzen ari diren bi uhinen arteko gainezarpenaren emaitza nulua da. Maiztasuna, amplitudea edo edozein ezaugarri aldatuz, uhin desberdinen arteko gainezarpenaren hainbat froga egin daitezke. Baina, gure esperimenturako interesatzen zaiguna da ea zer gertatzen den kontrako noranzkoan igitzen diren bi uhinen artean. Uhin berezi honen izena, uhin geldikorra da. Maiztasun eta amplitude bereko bi uhin kontrako noranzkoan bidaiatu eta gainezartzen direnean, uhin geldikorrak eratzen dira. Normalean, fenomeno hau uhinak islatzen direnean gertatzen da. Irudian ikus dezakegun bezala, uhin berdeak eta uhin urdinak maiztasun eta amplitude berdina dute, baina aurkako noranzkoan igitzen dira. Uhin gorria bi uhin hauen gainezarpena da. Ikus daitekenez, badirudi uhin honek ez duela bidaiatzen, eta besterik gabe, posizio berean oszilatzen dabilela. Horregatik hartzen du uhin geldikorren izena hain zuzen ere. Sortutako uhin geldikor honek, uhin inzidentaren maiztasuna eta uhin luzera berdina ditu. Laranjaz irudikatutako puntuak amplitude maksimoko puntuak dira, sabel izenez ezagutzen direnak. Arrosaz irudikatutakoak berriz, amplitude nuluko puntuak dira, nodo deritzenak. Espektro elektromagnetikoaren barruan, mikrouhinak frekuentzia txikiko uhinak dira. Uhin hauen frekuentzia, 300 MHz eta 300 GHz tartean kokatzen da. Hemen, etxean dugun mikrouhin labea aurki dezakegu. Baina, nola berotzen da janaria? Uhin elektromagnetikoak mikrouhin labearen hormetan errebotatzen dute, eta gainazarpenaren printzipioz baliaturik uhin geldikorrak sortzen dira. Uhin horiek uraren erresonantzia frekuentzia dutenez, ura polarizatzen dute. Hau da, ur molekula guztiak alde berdinera begiratzen jartzen dituzte. Ondorioz, aldaketa bortitzorretan janaria berotzen da. Txokolatea mikrouhin labean ipiniz bidalazten duen platerik gabe, txokolatea uhin geldikorren sabeletan bakarrik berotuko dugu. Berotzen diren bi puntuen arteko distantzia uhin geldikorren uhin luzera izango da. Argiaren abiadura eta mikrouhin labearen maiztasuna ezagunak direnez, aipatutako C berdin lambda bider F ekuazioa erabiliz, neurtutako balioa zuzena ote den ikus dezakegu. Beraz, tira, hartu txokolatea, sartu mikrouhin labean eta neurtu uhin luzera zure kabuz.